nik irudikatzen dudana da orain dagoen anistasun hori errespetatuta, ba, arlo guztiak hartuko dituen komunikadi sare zabal bat. Zuraski aldaketak egongo dira, behar bada herri proiektu asko, eskualde proiektu bihurtu litezke, zuraski denak egongo dira askoz begirago, internetai begira, orain baino gehiago, zuraski irratian da telebistan egongo da anistasuna handiagoa, paperezko produkzioa izango da desberdina, izango da parte galta, bai interneta, zera, baina, bueno, hori orain ikusten da dira joera, baina uste dut inorrez dela gai pentsatzeko nolako diren da bidea. Ez hemen, ez Nueva Yorken eta ez Parisen, nolako izango dira bost urte barru komunikabideak. Baina ikusten nahi da, duela bost urte indako prebizioak ere ez dutela balio, eta garbi dago, egongo dela, nire ustez, egongo da etengabeko berrikuntza batean sartuta egongo dela, ez dutela funtzionatuko bi, iru, lau edo hamar urtea begirako planteamenduak etengabe errebisatu beharko direla. Nik uste kazetariak askoz protagonista gau izango garela, o direla, oraindik. Eta behar bada enpresak eta gutxigo, ez da? Alde horretik askeago izango da behar bada. Baina, bueno, uste dut inork ez dakila oso ondo. Redakzioak ez dakit izango direnu hain bezalakoak. Baina nire gustatuko lehitzaileke euskal konsumitzaile berriek berrien, bueno, euskal konsumitzaile berriak asetuko lituzken eskaintza bat izatea. Eskaintza asko zabalagoa, askoz biziagoa eta kolore handiagokoa.